Kaixo, ongi etorria. Taula hau betetzerakoan suposatuko dugu lehenengo bi zenbaki hauek biribilduta daudela, beraz informazioa galdu dugula, eta orduan prozedura desberdina da adibidez beste hiru hauekiko. Pentsatuko dugu zehatzak direla, beraz zenbaki errealekin arituko gera. Eta informazioa saiatuko gara behintzat ez galtzen. Orduan, hortarako zer ditugu? Hiru formula. Hasiko gara bi hauek erabiltzen eta ezin ditugunean datuak atera, honea etorriko gindake. Hasiko gara lehenengoarekin. Alfaren kosenoa 0,25. Kosenoa baldin badakigu, zen ateako genuke? Hau, zergatik? Kosinoakin atezak egolako sinua zen baten. Hor lehengo genuke. Sinua, ezak duzen baren, kosinua bai, 0,25 berbi, berdin bat. Orduan, hau pasako dugu, kentzen. Berbi. Berbi dago, beraz, bestaldera errotzen, ezta? Eta hau, kalkulagailuan sartuko dugu. Kalkulagailu hauek nahiko onak dira, bai hau eta bai beste hau. Orduan, sartzerakoan ea zenbaten dugun. 15 erro kuadroa zati dau. Baina esan dugu, biribilduta zegoela. Orduan guk hori ere biribildingo dugu. Emango dio teklari eta atatzen zait hau. Alfaren sinua dela borobilduta, 0,87. Orduan, atea dugu, hau dela 0,87. Ondogoaz, ze bi hauek ez dut izan, bat baina handiagoa. Eta tangentearentzat. Tangentearentzat hau erabiliko genuke. Ditugulako bai sino eta bai kosinua. Horra jartzen dugu. Tangentea berdin, sinua goian, 0,87, zati kosinua, 0,25. Eta atatzen zaigu, 3,88. Orduan, lehenengo egin dugu. Orain bigarren egingo dugu. Tangentea dakigu, orduan hau ez dugu erabiliko, ze hemen bi faltako litzaizkiguke, hone etorriko gara orduan. Tangentea baldin dakigu, honekin kosinoa atako genuke zuzenean jarriko dugu. Tangentea berbi, orduan da 3,5. Berbi, gehi bat. Berdin, bat zati, alfaren kosinoa berbi. Orduan, hau bakarrik utzi behar dugu. Orduan, bakarrik usteko, zen behar dugu, zatitzen dauna, bidertzen pasa. Orduan, pasatzen nahi badut bidertzen, dena bidertu behar dut, eta orain parentesi hor pasatuko dut zatitzen. Parentesiak kendu diot, ze badakit hemen zatiketa dela eraiketa nagusiena. Bukatu dut, isolatzen edo bakantzen ez berbi dago, ora pasa bat dut errotzen. Eta ea zer baten du. Bi bider 53 erroa, zati 53. Baina esan dugu, biribildu egin behar dugula. Matematikoa atatzen zait 0,27. Orduan, kosinua izango da 0,27. Sinuarentzat. Argi dago zen erabiliko genuken, ezta? Edo hau, biak balio dute. Hemen, egin beharko dugu berbi eta gero kentzen pasa, edo hemen bidaketa simple bat. Orduan, honea etorriko naiz, erresagoa delako, ezta? Orduan, izango entzateke, alfaren sinua, zati kosinua zen bada, 0,27, berdin, eta tangente 3,5. Zer egin behar dugu? Zatitzen hori bidertzen pasa, eta ematen dugu 0,85. Formula hau erabili ordez, izan bagenu, behar bada zenbaki hau ez izatekatako.
zerbait aldatuta. Biribildu dugulako. Informazioa galtzen dugunean, segun eta ze formula erabiltzen dugun, ez da zehatzateatzen. Orduan, zer egingo dugu hemendik aurrera? Informazioi ez galtzeko? Oso zehatzak izan. Eta ez dugu inoiz biribilduko. Egingo duguna beti izango da, zenbaki erreal hori kalkulatu. Orduan hasiko gara lehenengoarekin. Sinua bakarrik dakigunean, derrigorrez erabili behar dugu formula hau. Beste formulak ez dute balio. Ordezkatuko dut, bizazpiren sinuaren ordez. Bizazpiren, berbi, gehi, alfaren kosinua berbi, berdin bat. Berreketa egin bako dut, berrogeita batziren. Orain, batutzen dagoena beste aldera, kentzen pasatuko dut. Eta, kenketa hau egiteko, biek izan dute izendatzele bera. Horran jarriko dut horrela, ez da? Berrogeita behatzi, eta da, berrogeita behatzi kenlau. Orduan, berretzen dagoena beste aldera, errotzen. Jartzen dut horrela, errotzen, berrogeita behatzi kenlau, berrogeita bost dira, eta behan, berrogeita behatzi. Deskomposatu inbarko dut, ez da? Zer egin dezakedan. Berrogeita bost zer da? Hiru berbi bider bost. Edo nama duzu, bederatzi bider bost. Eta behan, zazpi berbi. Nola gelditzen zaigu? Bi zati bi bat, horran, zazpiko bat kanpora, hiru berbi, bi zati bi, hiruko bat kanpora, eta barruan bost. Horran, hau izango entzateke kosinua. Tangentea falta zaigu, sinua eta kosinua baldin badakigu, formularik errexen hau da. Horra jarriko sinua, bizazpiren, zati, kosinua, horran, hori izango ditzaket tangentea, hemen jarriko dut. Horran, gogoratzen zera, bietan baldin badago zati-zazpi, kentzen ditut, eta gelditzen zait horrela. Bizati, hiru, bider, bosten errokoa dagoa. Hau, arrazin nola izatik behar dugu. Hori nola egiten zen, gogoratzen zera ez da, bidertzen dugu zenbaki berdinarekin. Ez da, bosten errokoa dagoa. Eta goian bere bai. Horran, nola gelditzen da bekoa? Goikoa zenbakitzailea hola baldin badaga, behan bosten erroa, bider bosten erroa, bost berbi ate egiten da. Izango zateko horrela. Errepasatzea egira, honekin, arrazionalizazioa eta gogoratu behar dugu. Horak, hau izango entzateke, tangentea. Kosinua dakigunean, bide berdina jarraituko dugu. Lehenengo, formula hori erabiliko dugu, eta gero, tangentea kalkulatzeko beste hori. Hasiko gara. Alfaren sinua, berbi, gehi, eta kosinua da, bieren berbi, berdin bat. Ordezkatu dut, berbi jarri bat da. Horran, berbi egiten badut, gelditzen zait lau behatziren, berdin bat. Batutzen dagoena beste aldeak entzen. Ken, lau behatziren. Kenketa egiteko, izendatzearen berdina jarri bat diet. Lehen bezala. Jarriko dut behatziren eta behatziren. Hobeto ulertzeko, lehen badezu. Horran, behatzi jartzeko dut, zenbakitzailean ere bederatzi. Nola gelditzen zaigu? Hemen jartzen dugu berretzailena errotzen, eta hemen bederatzi kela bost, eta behan bederatzi. Behatziren erroko edorak ikusten baden, hiru. Horran, izan gontzake horrela. Ez du razionalizatu behar. Horrak, sinua bat dugu. Tangentea jakiteko, erabiliko dugu formula hau. Jarriko dut. Tangentea, berdin, goian sinua hau da. Behan, kosinua, eta zer gertatzen da? Bia dutela zatiru. Kentzen ditut, eta zer gelditzen zait. Goian, bosten errokoa doa, eta behan, bi, horra,
hau ere badugu. Tangentea bakarrik dakigunean, bi hauek ez digute balio, hone atratu behar dugu. Hor horrezkatuko dugu, kosinoa kalkulatzeko, jarriko dugu, ba? Tangentea berbi hori ez da? Kopiatzen dut. Zenbakia berbi, gehi bat, berdin, bat zati, alfaren kosino berdi. Hau, berretzerakoan, gelditzen zaigu. Goian, 3. Behan, 9. Gehi bat, berdin, bat zati, lengua. Hau uste dut dela esplikatu behar, gogoratu bat duzu bezala nola egiten dian berreketak. Hau, simplifikatu daiteke, horran gelditzen zaigu, eren bat. Eta batuko dut honekin. Horrein jarriko dut baita ere 3, eta goiazte jarri behar diot, 3. Gogoratzen zara, ezta? 3 zati bat, bidar 3. Berdin, bat zati, lehen bezala, hau batuk eta ireteke, 4 eren, berdin. Honen itxiganean, kosinoa bakandu egin behar dugu, horran pasar behar dugu, zatitzen dauna bidartzen. Horran gehiatuko ditzake horrela, ezta? Kosinoa berbi, orduan, zatitzen dauna bidartzen baita ere. 3 bidar bat, 3. Eta goian bidartzen ari da alako, pasar behar dugu zatitzen. Irista egera, ezta? Berreketa, bezadera, erroketa. Eta nola gelditzen zego hori, 4 errokuadroa bakiko zen baden, 2. Orduan, hau da zenbakia. Jarriko genueke kosinua hau. 3 erro, 2. Eta dakigunen kosinua eta tangentean da joango bera. Zen arrexena? Ba hau, ez da? Hau ere erabileteke, baina diguzeta hori xagoa dela horrendik. Horran jarriko dut. Sinua, zati, kosinua, bakigula dela 3 erro zati 2, berdin, tangentea, hau da. Zatitzen dagona, bestaldea bidertzen, gutxi faltazta egurea, Jarretu ezagun. 3 errokuadroa, bidar 3 errokuadroa da, 3 berbiren errokuadroa, beraz, 3. Eta behan dugu, 3 bidar 2. Zer egiten dugu? 3ak kendu, eta gelditzen zaigu behan 2, izena zen bezala, eta goian zebe jarri bat da dugu, ezta? Gauratzen zen, jarri bat da bat, ezin dugu jarri 0. Zer zen goen, bidar bat egiten. Horran sinoa izango litzateke, erdi bat. Eta horrela bukatuko genuke. Barik eta hoekin ondo ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur?